Ikusiko dugu nola kodeatu kontaktuak Outlooken. Baldin bagoaz Outlookera, Microsoft Office 365 gaudenean, eta sakatzen badugu kontaktuetan, hemen hasiera batean kontutan hartu behar duguna da zure kontaktua barruan agertzen direla gure kontaktu guztiak, eta hemen sortu ditugu zerrendak. Hemen badaude zerrenda batzuk, ni baditut batzuk eginda, eta orduan egin behar duguna talde bati bidaltzeko mezu berbera da lehenengoz berri bat sortu. Orduan hemen kontaktu berria jartzen den lekuan, jarriko dugu kontaktuen zerrenda berria. Jarriko dugu izen bat, jarriko diot frogatzeko 02, lehen jarri dudalako frogatzeko, eta hemen joan algara gehitzen kontaktuak. Zerrenda honetatik aukeratuz, edo hemen bertan idatziz. Idazten badut hemen bat, Jose Ikaten, agertuko zait, hori, joseikate.begunezerolau.net. Badaukat bat gehituta, eta hemendik kendu alde berriro. Bueno, sortuko dut batekin bakarrik, eta orain gehiago gehitzeko zerrenda honetan, joango gara gure kontaktuetara, eta joango gara hartzen hor gehitu nahi ditugunak. Joango gara pikatzen, eta hemen egingo dugu gehitu zerrendan. Bilatuko dugu nahi dugun zerrenda, frogatzeko 02, eta gehi ikurrean sakatuko dugu. Egin aldugu baitare momentu honetan kontaktu zerrenda berri bat, eta orain baldin bagoaz gure kontaktuen zerrendetara, hartzen badut egin dudan kontaktu zerrenda, hemen agertzen dira helbide guztiak edo persona guztiak. Eta mezu bat bidaltzeko guztiei, ja sakatuko dut bidalitako mezuak, eta ja hor bertan egingo dut mezua. Hemen agertzen da talde hori, eta guztiei bidaliko zaie mezua. Idatziko dut mezua eta bidaliko dut. Eta guztietara ailegatuko zaie.